Gure amak Firestoneko zuzendarien idazkaile izin zen, eta beti eukizuen oso garbi eta guri oso gogorra intzigun ze garrantzi eukiko zuen gurentzat etorkizunein independentzie ekonomikoe eukitzien nahi baldin bagendun ikasketak eiti. Gure ama izin zen hor indarrundik eman zigure. Hemezortzi urtekin kooperatiba baten egon nintzen, Euskalduna izena zitzekon. Garai hartan, emakumeek ezin gendun segiu lanien, eskonduta gero. Ni eskondu nintzen 21 urtekin eta etxea joan berezi nuen. Baina, 23 urtekin istripu larri bat euki nuen, alaba izen da neuken eta semi iziteko nahola, gizona eta semie galdu nitun istripu hortan, eta ni neu larri zauritute gero nintzen, eta 24 hilabete horien ondorez, 25 urtekin berriro lanera, eta kasu hontan Zubiola. Lehenengo arduri eduki nuen erosketatan. Eta gero bigarrena direzio finanzieruen laro eta bilen. Oso momentu txarrak guk kiebra ordunaila ginen, eta momentu hartan Kontseilu Erretoriek eskaini zien, esan zien, gerentzia hartu erdezu. Besteik, ez dago. Eta bueno, ni ez nintzen orduan esperientzik ez nauken, eta bueno, baino, eskaeriei heldu nion, hartu nuen, eta egon naiz, 16 bat urte. Ni gerentzia hartu nuen momentu hartan, ordune ezine. Eta, bueno, pentsa gendun, plan estrategiko batein, eta, ze berrantola berregendun. Eta, bueno, hasi ginen ikerlanen laguntzikin berrantolatzen diseinotik organizazio guztie. Azpeitin esatea, ze garrantzi duken pixkorra izitie, zenbait momentutan, eta ez da inteligenteagoak izitie, eta ez pixkorrak izitie. Pixkorrak izen, eszenarioek aldatzen nahi diela ikusten. Eta pixkorrak izen, nundik jo berdeun erabakilek hartzen. Nik usteet hor asma gendule. Nire bigarren erronka hori izin da. Nire alaba doktorie da, eta familiek sortute 3 biloba dauzket. Enpresako arduri eta etxekuekin ondo ustertzie lortu nuela. Niretzat Kortasaria jasotzea izugarrizko sorpresi izin da, ez nuen pentsatzen. Osea, holako gauzeik aila litekenik. Gaina, nik Josebari bea ezautzeko aukera izan nuen, niretzat hobere handi bat.